benetako prest. Sasoi ilunetan irabazizien izan txapelak hor, areatzeko kioskoan. Baina sasoi argietan ekarri dau Bilbok euskera. Eta euskaranaz batera bertzoa. Eta hori, gaur hemen ez dagoen jende askori eskerbe izan da. Eskerrik asko, Bilbo euskeraz baino ezin leipela izan, erakutsi dauzkuzuen guztioi. Zadozie lekuan zadoziera. Abante goaz! Begire nago begire, begire nago begire, balkoiontatik herrire, zenbat jente keiten dauan, uriaren aldetire, balkoiontatik herrire, uriaren aldetire, poza eta orea, poza eta orea, Marijaia dotorea, konparsen ilusioa, da jaiaren kolorea, poza eta orea, da jaiaren kolorea. Bilbo ederra, Bilbo geurea, etorri da Marijaia, hemen dago, bere iti ederrakaz, astebetean ez dau bere volumena disimulauko. Eskerrik asko Marijaia, neurrietan kabidu ezarren, irribarre egingo dozulako. Liburuetatik, eskaparateetatik, ia historiatik ezabatu gaituenok, isilik politagoa ginenok, gure tortolan agintzearren fea eta malfoiada deitu gaituenok, bizirik agoz, hemen agoz, eta guk badakigu plazerra non daukagun. Ez tozku inork esplikauean zer egin behar dugun, Uriburuko jaietan ondo pasetako. Inposatutako arauak apurtu eta kopia zoriona Marijaiari. Izan zeue, aste nagusia danona da. Ez zokoratu, zarrak eta umeak. Gurpildun aulkian mugitzen diranek, ez da bezertan egun osoa pasau, parkamena eskatzen. Jaia danona da, hemen jaio zirenena. Arratiako tranbian etorri zirenena. Labe garaietan bizimodu barri bat aurkitu ebenena. Mediterraneoak kurtzauta etorten direnena. Danona, manteroena bebai. Guk jai egiteko, jente askok egingo daulan. Eskerrik asko, txosnetan txandak egingo dozu esan hoi. Barrakak egunero martxan jartzen dozu esan hoi. Gure bertzoak jenteari heltzea posible egiten daben mikrofonoak jartzen dozu esan hoi. Greba egitea eskubidea da. Gupen nahi dugu zuen lan baldintzak hobetzea. Bilbo ederra, Bilbo geurea, Bilbo transfeminista. Gero eta libreago bizi doguz jaiak, baina ondino danek ez dabe onartu kalean danona dala. Etxerako bidean hanketan dardara, naiz deitu histerika, naiz deitu pesada. Emakumeak eia zein transa bazara, zure beldurra beste danon ardura da. Bilboko aste nagusian danontza dago lekua, baina ez badakizu egoten ez etorri. Erasotzaileak aiguretik eta gure bizitzetatik kanpora. Baita fasismoa den, ez dira pasako. Arrasakeria, transmaribollofobia, euskarafobia, lodifobia, ez dira ideia errespetagarriak. Askatasunaren kontrako ekintzak dira. Jaia bai, plazerra bai, baina pertsonen eta herrien askatasunaren kontrako ekintzarik ez. Ez hemen, ez Palestinan, ez Kuban, ez Mendebaldeko Saharan.
ezaztu gerrekor jarraitzen dabela. Ezaztu gerrekor jarraitzen dabela. Eta horrek egiten gaitugu privilegiatu. Erabili gure privilegioak, gure europartasuna eta zuritasuna mundu justuagoaren alde. Munduari zua dario bastar guztietatik, baina ez da egia ez daukala konponbiderik. Desesperantzaren kontra dator aste nagusia. Bilbo ederra, Bilbo geurea, Bilbo hasi daitela jaia! Bederatzi egun daukazuez, Gabriel Arestik Aitaren Etxea bezala, jai eredu hau defendidu eta gozetako. 954 ordu dantzan egiteko. Ez dago gauza alegreagorik dantzan egitea baino. Gaurko jarri eben fetxa, gaurko jarri eben fetxa, Ainoak prest dauka metxa, betetzear dago andra, jaizale biren ametxa. Ainoak prest dauka metxa, jaizale biren ametxa. Gora gure mari jaia, gora gure mari jaia, jainko pagano alaia, gora Bilboko konparsak topera disfrutau jaia. Gora Bilboko konparsak eta gora mari jaia. Gora Bilbo! Marikaia, eta etorri da, azken nagusia.